Mikel Bizkarra ditzenaz, 31 urte dekuaz eta mainarikoanaz. Bai, eta gainera nire preparatzailea da, Orduan, egunero hitz egiten dut berarekin eta modu batera esateko, bera izan zen bai, txirrendularitzan, ni txirrendularitzan hastean arrazoietako bat, Bera eta lehengusua bai, biak bizikletan ibiltzen zian, ni txiki izan itzenean, eta oso ondo ibiltzen zian biak, eta emote ban oso erreza zala lasterketak irabaztia edo ondo ibiltzia, eta holan hasi nintzen, eta eurei esker edo horregatik hementxe nau. Bakarrik eta taldian, bizetan. Badauz egun batzuk, usteta jatela nire airera jutia eta entreno luzeren bat edo dekotenean eguraldi honakin eta mendatiekin eta horretaz disfrutatzia gustatzen jatena, bakarrik eta gero taldian bai, azkenean beste batzukin ibiltzia batez be nekatuta zauzenean eta erraza egiten dago entrenoa eta denbora azkarra pasatzen da eta parada, parada niretzako obligatorioa da edo gutxitan enaz kafe bat hartzen geratzen. Momentu ona profesionaletan lortu dudan garaipen bakarra, oso ondo urten zen lasterketa hori eta Zerlerren Arabiko itzulian etapa irabaztia, betirako geratuko da, ea besteren bate lortzeko modua dauen eta beste olako momentu bat eukiteko, baina ez da erresa eta behintzat hori betirako geratuko da. Eta txarrena, badaukator 2011an Orbea taldeakin, fundazioaz, Italian agostako itzulia lehiatzen, egun berdinean Xabi Zabalo taldekidea eta ni Iesaldian goiezela, etapa oso ondo bideratuta eta 5 kilometroko tarte baten, lehenengo bera jauzi izan mendate bat jaizten barrankotik bera, koman eta dana egon zan, larri egon zan, eta handik 5 kilometrora ni jauzi nintzen, ondino lasterketa buruan hoiela, eta eskumuturrian mina hartu neban, arpegian punto batzuk emon beharra izan duen sostien, eta izan zen momentu bat, dana oso denbora gutxian eta ez dakizula zergatik zelan aldatzen den eta desilusio handi bat, lasterketa lehiatzetik ospitalian bukatzera eta Sabin kasuan oso larria izan zen erorikoa.